zeiken dok hemen. Eguno, lehenengoko gauzia. Gabil hemen, ose? Bai, de puta madre, vamos, hemen dela hostia bizigatuki. Ze biok, zeta torriz? A ver, arira famono. Kontuak, OLR-en azken aldixean desastre gabitena. Ze antolakuntza aldian eta jente pila faltexaku, eta hori, gauzak eta antolaketako jente biharrian, mundu dana jate joka, danak ez eskua esaten, eta pentsaurik. Aurrek urtean aurkezle jarteko Malkoneko deitu behar izango zan. Malko, hoi ze mierda hok. Malko Asensio hau futbolistia o ze hostia hoi. A ver, baina, nei zetako abil mierda puta hau dana kontaiken. Al tema, venga, va. Vale, arira faguna. Okarren jurago batzak. Jurau ikia onarketan bok, kondizionala lortze hostat. Bai, jaeko xestak urteten OLR jurau ikiatik. Si históricamente han kristonak liauxu bat. Me cago en la puta, pero xankamu aguretako izan bizuan! Igi guzikok zeiken doken. Erabakixe iria dok. Aurten nibela xauk. Bostonetik eta ana etorri juktu. Nire gizaren zuagetan, azken izia banot. A ver, no queda Zergikala gaiztan conmigo. Iau kriston basuri hau, hobeto naban kartzela, txabal.